horretan danetari dau, da, esmirizietan ibritako jendia, gero badaz, bebai, ba, bombardeaturiko ospitaletan jasotako testigantzak, o eskoletan jasotako testigantzak. Gure burun nagusia da, iru ordu laurden pasatan, o pasatxotan, o ordu erdi pasatxotan, erakustia jendiai, ez? Ikusleai, ze gertatu da Ukraina azkenengo bi urtetan, ez? Azaltzea nondi datorren gerra hau, ze gertatu dan, eta batez be, ba, beti gure ikuspegitik, apur bat, herrialde hortan gertatu dien prozesuak, o ma, egon dien manipulazioak bebai desmontatzea, ez? Bestalde, bueno, dokumental hau, naiz da, bueno, Donbaseko herrian, o Donetsken bertan, o Lugansken bertan zentrauta dauen, fronteko bi aldetan grabo da, ez? Bai milizianoen aldean, da bai Ukrainaren aldean. Ba, bueno, profundian espiritu azkenean da, zehoz ere herrikoia eta parte hartzaia egitea, ez? Eta horregatik jarri genuen bebai abian, profundin hau, produkzio aferetan ebe arazuak sortu direlako, eta, bueno, orduan bai da non laguntza eskatzen dugu, ez? Bueno, zergatik, kasetaritza independentea egitea, pues, saia dalako, eta danone ekarpena noski eskertzen dela. Halako produktua saltzea saia da, saia da batez be mendebaldetik inposatzen dien logikak eta ikuspegiak ez dituenean batzen, ez? Eta bueno, alde horretatik, ba, guri bebai gustatuko jakun Euskal Herriko herri mugimenduekin, jendartearekin, da bueno, gure lana konpartitzea, danon lana bilakatzea bebai, eta horregatik eskatzen dugu jende guztiaren ekarpena, ez? Победа будет за нами, я этого хочу, я жажду всем сердцем. Ура! Но постараюсь.